Inigo, oso ondo, baina diot. Igual ETS izenari, buelta pare bat edo emango bazen diote, ez? Ziba. Oso erabilia delako, ez hor daukagu adibidez Euskadiko trenbide sarea, Euskal Txosnen senidetza. Horregatik oso ohikoa denez ez, ETS, igual zuen taldeari, aldatu. Eta gau pasa. Ose, izen ere ez da originalena, ez? Ja. Bale, bakoitza bere izenarekin eta aurrera den. Eiteleko Miramongo estudioetatik gau pasa hon bat egiteko asmoz, zuekin Julen Tellería! Gabon eta ongi etorri mundu guztiari. Atzoko estreinaldi historikoaren ondoren, naiz eta batzuk ez dakiz zergatik. Kontrakoa pentsatu, oraindik hemen jarraitzen dugu, bai, ezkaituzte bota, bigarren gau pasa gaur. Eta are garrantzitsuagoa dena, ni ere, enaute bota. Ez dute aurkezlea aldatu. Mi. Zein da bian egiten honina, mi. Hemen txenago. Gaur ere saiatuko naiz, orkesta hontako musikariak eta egoki zuzentzen, naiz eta gaur, Ramon Agirrek ez diguna bestuko, ze pena, Nola zen, autoblusa? Autoblusa! Artzazu autoblusa! Baina saio hontan ere, autoblusik ez, baina gauza oso polita pasako dira, benetan. Begira, bihotzez, esango dizuet, nik behintzat, telebista. Kuku! Ez! Benetan? Ahertzen bizka. Bai, Julen, hemen hau. Ez dut bakarrizketa bat bukatu ahal izango. Bukaerar arte. Esan behar dut gauza oso gutxi, laburrak izango dira, baina utzi bat bukatzen, mesedez. Baina bakarrik inbar dituzu, bakarrizketak? Karo, horregatik dira bakarrizketak, bestela izango lirateke elkarrizketak. Bakarrik. Ja, klaro. Nik ez dut bainatea ber? Ez, orain ez. Ez da nire momentua. Gero etorriko zara, Etuko izut nik esango dut, mire Nogales, eta orduan, zuk orain entzun duzu, inon, mire Nogales. Ez que nik ikusi, saioa ez da dihoa, Julen dao, nini joa. Ez, bai, bastatoz, baina gero, nire dituko izut. Bale, orain ez, mesedez. Bale, bueno, bakarrik ingozu, momentoz. Ara bestea. Aio! Gero arte! Zeharri nintzen esaten ni? Bueno, total, gaur, hau importantea da. Gurekin izango da, Inigo Etxezarreta! Hori gaur, orain, segituan. Eta bihar, gonbidatu sorpresa bat izango dugu. Gure redakzioko oso lagun gutxik dakite, orain segidan, jarraian zuen etxetako pantailan ikusiko duzuen zamaltzain horren azpian, benetan, nor egongo den. Entzungo dugu gaur, badezpada, beste pista bat, ea. Gaizkia besten dudala esaten dute batzuk, baino sariren bat irabazi dut nire talentuari esker. Esan du, bale. Hori bihar, orain momentuz, has dezagun gaurko gau pasa. Ongi etorri! Ez zino beto. Berehala segidan izango da gurekin, Inigo Etxezarreta, baina aurretik eta hau ez da broma, saio hontan historia egitera gatoz. Izan ere bai, irakurtza zuen mesedez, zuen pantailetan albiste hau, albiste deigarria, kitzikagarria baita gutxienez, dio, streamer gazte batek munduko errekor arriskutsua hautsi du. 274 ordu jarraian pasa ditu egonda lo egin gabe. 274 ordu segidan, esna. Zuek etxean badezpada saiatu honelakorik egiten, ze saiatuko gara gu. Errekor hori haustekotan da oraintxe zuzenean, El Zigor!
Zerrazatek? Aspaldiko zigor. Ondo? Xeri? Xeri. Gehiegi ere, etzanga. Eserita ondo? Tamañan? Tamainan. Urpixka bat ere hor daukazu eskura. Ja, sustantziek eta hartu da torri nauk. Home, ura, bueno. Ontxe ertan, nea botileroak eman zizkik, 8 litro Monster. Nor? Eta ondona txeo, oinztu bidea egin atxeok. Hauza, txoin. Guazen argitzera, Bai. 274 zuk ja segidan pasadituzula, Errex. esna, eta oraintxe sartu garela, 275 garrenean. Ta gaur, emo platuen, Bai? beteko iu, o puzkauko iu, Bai. Rebor Guinness. Hor. Errekorra ingo dugu gaur. Ni pentsatzenin errezuo izango zala. Eta? Ostia, kosta, Bai, Bai, kosta. Bati logurea berez sortzen zaio, ez? Ba, gaztegu hor nintzen nien eta problemak ez duen izaten, Ze, justo ostiralien, Bai? zea lana bukauta, goizteko turnue bukau, Bai? eta hortxe kuten joan ostiralien, segido, guazea, Hale. itzela, Denetara. txitxarroa, Zein gehiago dago? Danetan. Horra ere banoa. Danetan, non, da, danak itin iskin. Eta berri ze, azteleneko gaubeko turnu arte. Ezkerrak, nelanien, hola, ez eotie, oso importanti eztan. Ez? Ez. Zein da zure lana? Vigilantien, hau. Ja, tarteka Zeuri da, vigilantia. kuluskaren bat. Kamara Ez egiteko da lana pasatzen. eta... Beira, jarriko dugu, zigor. Oraintxe, atzera kontua, zeia sartu gara. Azken orduan hau importantea da. Ordu, etxo. Horkau. Orain, haze disgustua orain, Bai. lortuko bazenu. Ordu bete baino gutxiago falta da. Vale? Ordu bete, hombre net. Bai, beste ordu bete Eguno. eta listo. Eta errekorra zurea litzateke. Oso ondo. Baina, esan duzu, botillero bat aipatu zu, osea, erronka hau ez zara zu bakarrik Onena. egiten ari? Onena. Botileru honena. Daukazu? Lehenengo tain, pentsatu nin, akaso, botilera lajaio hartzie. Ara, Lajaio borge, lajaiokin. Ezaguna. Loingo uni ez to, mundun. Lajaiokin. egia. Arek, zea, durazeleko konejue baino pilak gehiago zizkik. Arek, Eta segi, ez da, azpeitin. Arroxa, beha bezala. Arroxa, bueno, zea, konejua. Bai. Panterio, Baina, azkenean ez duzu. Ez, lajaio hartu. lajaio oin merkadunan azia lanien. Begira? Bera ere, Bai, zeo, zeo. merkadunan. Merkadonako hori ez da, agintzen duena edo? Kia, jefa! Ez, baina, zea lajaio bere bizitza ozun lanik ezin. Eta jende guzti ezateik, ze hostia ere gabe lajaio lanien. Zeo horreatik, zeo ezateik. Merkadonako Bai, zeo. bai. Orduan, ez bada lajaio zein da? Ez da lajaio. Baina zein da zure Ne kuadriago bat. botillero lanetan ariena? Loentxo. Lorentxo. Ez nahola. Loentxo ez nahola. Bai. Ez nahola. Ez naholatar Lorentxo. Ba, guk, otzaitezau, Bai. lo. Lorentxotik, lo. Bale. Ta horre osatzeik, lo ez nahola. Lo ez nahola, zan horre botillera ona, izan berdik hortago. Lo ez zitxeko. Lo ez nahola. Zuzaude, Ta beti, are jotea. Mozter ematen da. ez na beti. Bai da. Lo ez nahola. Geone teknikiek eta bazazkat, baitare. Bai, Loik ez hartzeko. Garatu dituzu teknika batzuk. Bai, Beharrezkoak izan dira. tempo asko eta bizitza normala ere Txa. segin berzioat. Orduan, adibidez, osea, olako arriskuik eta ematen ez duen aktibidadiak itxeskit. Adibidez, konduzitxu. Ne metreza, kao. Hori berez, niri pasatzen zait, eta nik egiten dut lo normalean, orain arte bintzat gauero, baina hurrengo goizean kotxe hartu, eta... Ja, Lanak, edo bazkar noren edo, bai. Eta gaina kotxien bagi, zola lo hartu, eta klasona jo, eta bai, baina, horraino iriste daiz, klasoneaino, zeo, atzea bueltaik. Ordu egin dit, dispositiboa jarri diat, klasona eta nere hartien, jarri dit, oiaskoa jarri dit, hola, ez dututa, ite honuta, oiaskoa, bai. Bozinara iritsi aurretik, baukazu beste bozina bat. Oida. Oiasko bozina bat. Bai, holako izate jeba, hola. Ja, bai. Ez, nola... Pentsatu dut, ulertu, bai, gomazko, bai. Egin genezake hemen... Oi ona. Zer? Gomazko ere etzio, ezki? Ez da. Ni benetakoa epintzezet. Lontxon bazerrikoa. Da jata, kukurritita, me kaben dioz. Hor, urrakiko bidea dana oiazko zeta ziok. Una galdin bezue, afaitako eta. Pentsatu dut,
nola hemen berez ez daukagun klaksonik, edo bai, zu momentu batean, alako batean, ja, zema falta zaigu ez errez marka ontzeko. Oraintxe bezala, erdi lokartzen bezala, hasiko bazina. Jomi!